Eguardion, lagunok, hementxen jarraitzen dugu Durangoko azokan, hain zuzen ere gaurko eguna, egun handia bai da bere ateak zabaldu dituelako Durangoko azokak. Gogoratze dizuegu, urrengo aste arte, hau da, abenduaren 8 arte bertan izango gerela, eta aldez hortik gonbidatzen zaituztegu bertara etortzea. Gaurko egunean, gainera, azenolako goiz partea edo arratsalde partea biziko dugu. Hain zuzen ere gazteak, maiatza aldean alako lehiaketa berezi bat jarri zuen martxan, youtuberrak lehiaketa. Eta maiatzetik azaroak bitartean hainbat eta hainbat bideo eta kanalen proposamenak ere jaso izan ditugu. Eta hori guztia gazteako uetatarian eta baitare Euskal Telebistako gutarrak saioan ikusi izan ditugu. Saridunak ere zeintzuk izan diren jakin dugu, baina gogoratze izugu hain zuzen ere sari banaketa nagusia urrengo asteartean. Hau da, azaroak 8an izango dugula bertan, hemen Durangoko azokan. Bertan izango dira, hain zuzen ere hilabete guztietan zeintzuk diren bideorik onenak, hilabete bakoitzan baita ere urteko bideorik onena, baita ere kanalerik onena zein den, eta guztiek euren sariak eramango dituzte. Baina gaurkoan, hain zuzen ere, oraindik badugu aukera. Hemen gazte hauek, youtuberrak altzatezuek, bai ala bai? Bai, hoxe. Beraiek dira, hain zuzen ere, Artxandore ikastolako laguna Bilboti datozen lagunak dira, youtuberrak ere bai, eta zertarako etorri dira Durangoko azoka? Azokara, hain zuzen ere, gaur youtuberren tailer berezi bat dugulako. Eta horrek esan nahi du, oraindik ere badagola youtuberren lehiaketan parte hartzeko aukera. Eta saridunak gainera 500 euro eramango ditu etxera. Eta sari banaketan noizkin urrengo astartean iragartzen genizuen bezala jakingo dugu. Baina youtuberren inguruan askoz gehiago dakien gonbidatu berezi bat ekarriko dugu gurera, gaurko egun berezi honetan, tailer inguruan hitz egiteko, bere esperientzari buruz hitz egiteko, bera da youtuberren artean, youtuberrik zoragarriena. Gaur egun arte, goiz parte arte, 77.000 bisita ditu bere kanalak, eta sortzen dituen bideoak, benetan ikusgarriak, eta aho zabalik utzi gaituzten bideoak izaten dira. Bera da, hau da, komunikazio arloko gradua handia du, baita ere master badue, bai nazioarteko politika mailako komunikazio arloan eta youtuberren artean, youtuber handiena eta txalo bero bat, berarentzat, bale? Hemen da Julen Hernández! Kaixo, Julen! Bueno, aldez aurretik eskerrik asko, badakite Madrid eta Euskal Herrian artean ibiltzen zela, eta halako parada bat egin duzula, halako tartetxo bat gurekin izateko gaurko egun honetan, eta, gaina zu bertan egon martzinalako, Bai, plazere bat hemen egotea. Hoxe, isiriko geha, lehen eta behin. Ikusten dugu arrakasta handia duela zure kanalak, bisita ugari, bisita franko, baina hemen jende askok jakin nahi dugu, duen dela zenbat urte hasi zinen youtuberren gai honekin? Datorren urteko etxaian jaingo ditut 4 urte. 4 urte YouTubeen agola, bastante. 4 urte, eta ez dakit, norbaitek gonbidatuta edo animatuta edo... Ke ba, kazetaritza graduko 2. urtean neon, denbora libre pixkat neukan, zerbait investigatu nahi nuen, bideoak egita gustatzen zitzaidan, orduan nahi nuen investigatu zertan YouTube plataforma hau, eta bertara sartu nintzen gehiagi jakin gabe, probatzen. Zenbakiak benetan txundigarriak, Gaur goizean gaina berak ziurtatu digu 77.000 bisita dituzu. Jarraitzaile. Jarraitzaile. Hori da, bisita 3.000 gora. Bisita gehiago, Gero gaine izango ditugu horietariko bideo batzuk ikusteko aukera, bideo bereziak dira, gomendioak eta youtuber moduan sortutakoak, baina, ni beti zalantza dut. Honelako youtuberren gai honek bizitzeko haina ematen aldu? Da beste edozein lan bezala, bertan sartzen badezu ordu pila, dedikazio asko eta honetan gustatzen bazaizu YouTubeko mundua, ordu asko sartzen baituzu eta jarraitzaile kopuru bat lortzen badezu edo bisita kopuru bat, publizitatearekin bizi daiteke. Badaude bizi direnak eta munduan zer badaude oso ondo bizi direnak. Eta zu ondo bizi altzea? Ni pospozik nao. Pospozik, ez? Pospozik. Beraz, youtuberren mundu hau zure lanbidea da gaur egun. Oren bai.
Mastera bukatu nuen maiatzean, gero lanean egon nintzen komunikazio bulego batean, eta orain YouTubeen. Eta esan dugun bezala, aurkezpenean, hau da, Madril eta Euskal Herrien artean ibiltzen zera, hori da, normalen. Gauza berriak suposatzen dut ere asmatzen eta inspirazioa etortzeko alegia. Proiektutan lanean, pila bat proiektu. Oso ondo. Konta iguzu, adibidez, bideo ugari dituzu zure kanalean, esan behar dugu gaina goratu behar dugu zein den zure kanala. Bai, ni Julen naiz eta nire kanala ditzen da Hola Julen. Erderazko kanal bat da, eta hori da, Hola Julen. Beraz, erresa oso, YouTubera jarri Hola Julen, eta hor, mundu bat zabaltzen da, ate bat zabaltzen da. Hori da, eta bestela sare sozial guztitan hau, bestela Twitterren Julen Hernandez, Instagramen Hola Julen, leku guztitan. Elkarrizketarekin jarraitu baino lehen, guazen ikustea pixka bat azter nolako lanak egiten dituzun. Holako bideo bat ikusi nahi dugu, hain zuzen ere, 20.000 jarraitzaile. Edo bisita, barkatu, bisita. Izan dituen bideoa dugu, nola da, el relato erotiko de Zayn Malik. Da One Directioneko kide izan dakoa, eta baita oso kuriosoa. Hoxe, hor gure jarraitzaileek, gure ikusleek ikusi ahal izango dute une honetan, segurazki nolako, bideoa, zertaz dijoa bideo hori esaterako? Behin duela pare bat hilabete neon interneten saltxeatzen Facebooketik eta nunbaiten ikusi nuen anuntzio batean pertsona batek, jarraitzaile batek sortu zuela fanfic bat. Fanfic bat da jarraitzaile batek egiten duen fikziozko relato edo komiki motxa. Eta ikusi nuen One Directioneko kide izandako Zayn Maliken inguruan egin zutela komiki bat, da bastante nik erotikoa jarri nun bideoa, baina beraz ez da erotikoa, guztiz pornoa da. Osea, agertzen dien irudia dira izugarrizkoak hona zentsuratzen. Eta hori erosi nun internetetik, iritsi zitzaidan pare bat astetan, eta pentsatu nun horren inguruan bideo bat egin behar nula. Orduan bideoa da, irudi horiek nola zentsuratzen ditudan edo nola margotzen ditudan erakusten. Dena dela, arrakasta handia lortu du bideo honek, besteak beste, baina konta idazu Julen, esate baterako, zu ja mundu honetan hasi zinenean, azten zinenean ikusten jendearen bisitak eta guztia, dakit, zer sentitu zenun gorputzean? Gutxinaka junda. Duela 4 urte hasi nintzen, eta lehenengo bideoak izan zituen 8 bisita, urrengo bideoak 16, urrengoak 20, orduan gutxinaka junda. Ez da egon momentu batean, batean kanalak ez da egin duela, eta batean jarraitzaile pila do bisita asko lortu ditu dela. Junda gutxinaka, orduan, eman dit denbora pixkat horretaz ohitzeko, edo jabetzeko zer gertatzen den. Baina oso kuriosa egite zait. Dena dela, honelako lanbide batek ere beste zozer kenduko zaitu, ez? Beste? Beste zereginetatik kenduko zaitu. Merezi du azken batean? Da edozein hobi bestela. Zerbait gustatzen bazaizu eta hori benetan pasioz hartzen badezu, horren inguruan aldezu denbora asko sartu, hori bai, gauza guztiak bestela denbora kentzen dizu beste gauzetatik, baina Esan deteke Julen, youtuberren mundua gaur egun, komunikazio arloari ate bat zabaltzen dela. Hau da, komunikatzeko beste modu bat izan daitekela eta etorkizunari begira ere, hor dago lopatua. Hori da, guztiz, da oain arte existitzen ezan zerbait, oain arte ohituta gaude telebistan ikustea, momentu hortan botatzen dutena, momentu hortan ikustea, eta bestela iagaldu ez du, eta egon behartzea salan telebista baten aurrean, eta lortu dugu egota entretenimenduzko eta edukaziozko kontenido pila bat interneten, eta gazte pila batek ikusi ezakete hori nahi dutenean edozein momentutan, YouTubera joten dira, eta da gozada bat hori. Gaina, hemenek youtuberrak ere baditugu, gaina esan behar dugu, gure ikusentzule guzti esan behar dugu, azenolako harrera izan duen Julenek, hemen daramagu ordu bete, biok elkarrekin, eta ordu ezkeroztik, zenbat jende, zenbat gazte, hurbildudan Julenen gana, autografoa, sinadurak eskatzea, argazkiak ateatzea, famatua bai, famatua, beak esaten du ez, famatua ez dela, baina famatua bai da. Polita da, zeren azken finean etxean zaudelean honetan lan egiten edo bideoak egiten edo editatzen, ez duzu jenderik ikusten eta bideo bat ikusten duzunean, zenbakiak ikusten dituzu esaten dizu, ez dakizen bat bisita ditu bideonek, baina azken finean ez duzu jendearekin kontaktu gehiegirik, orduan, olako leku batera etortzen izenean, eta ikusten ditu danean jende gazte pila bat eta etortzen dira lan ere gana esatea nire bideoak ikusten dituztela, edo nedute lan erekin argazki bat, bada hori sensazio polita.
Beste bideo bat ikusiko dugu, Vale. zuk egindako beste bat. Hain zuzen ere, 38.000 bisita izandako bideoa dugu, las cosas raras que hacemos antes de dormir. Irudiako haintxen ikusiko ditugu, eta hortxe irudi horiek, komentatu guzu. Hor, aholkoak ematen zen ditun, edo horlako ohiturak ditugunak oheratu aurretik. Olako zerbait, da uste denik gertatzen zaiguna, baten esaten dugu, benga, gaur formala izango naiz, eta gaur goizkongo naiz lotara, bihar gauza pila ditutelako iteko. Eta azken finean horiek ez dura da, sartzen gehiago izeko gaueko behatzitan noera, eta gero esaten dugu, ez daukat logure gehiagik, benga, seri bat ikusiko, benga, gero ez dakizte, eta azkenan bukatzen zuten lotara oso soberandu. Orduan saietu gintzen situazio hori, horren inguruan gidoi pixka divertigarri bat idazten, sketch moduko bideo bat egiten, eta azkenean hori izan da resultadoa. Esan behar du gainea hor, irudiak ikusten nahi gerala, benetan zaintzen duzu irudia, kalitateri dagokionez, irudi dotoreak dira, eta gero editatzerako orduan ere alako zure ikutu pertsonala ematen diozula. Bueno, bai, jende guztiak dauka bere estiloa, nik ere daukan den estiloa, saietzen ez hori lantzen, eta mota askotako bideoak egiten ditut. Batzuk dira lagunekin egiten ditudanak oso azkar garatzen ditut, eta beste batzuk bai dira sketch moduko hauek dedikazio gehiago jartzen diten bideoak, eta bai saietzen zait noizbenka estetika zaintzen. Julen, hemen, ikasle asko ditugu, zuetariko asko izango zeate ziur, Julenen jarraitzaileak, beraiek segurazki bisita egiten dituzte zuen bideoak ikusea. Norbaitek ikusten ditu nire bideoak? Ez, bai? Hala. Bueno, badao jendea, a ber, altxa, venga, altxa eskua, zeinek ikusten ditu Julenen bideoak? Bueno, guazen jakitea, ea, zeiritzia duten, hoi garrantzitsua da, Bale. A ber, zein ausartzen da honea etortzea, venga. Venga, etorri honea, galdera txiki bat egitea. Venga, etorri, telebizten agertuko zate. Etorri neskak, bueno, gu hurbilduko ga bertara orduan. Bale. A ber, etorri honea. Venga, bi galdera. Zuek Julenen bideoak ikusten dituzue? Ez nik ez. Bai. Batzuten. Eta ze iruditzen zaizkizu? Jo, ez dakit. Oso entretenigarri die. Ez dakit, azkenin ona die. Orduak ematen dituzu orduan bere bideoak ikusten? Bueno, orduke ez, baino, bai. Eta orain arte, Julen ditu bideo ugari, hor, bere kanalean, esate baterako, zein da gustoko duzuna? Azkena entzun, zein hori, zeinen, bat imitatzen, pintatzen ez da oso ona izan. Relatoarena. Gustatzen zitzaizun. Bai ez, gustoko izan zen duten, bideo hori. Bueno. Ondo. Ikustezu. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, aldez aurretik nik uste eskerrak eman behar dizula, beraiei. Venga, txalo bat, beraientzat. Eskerrik asko. Ondo poste naiz, benetan alako jarraitzaile finak izatea, Nire bai. Beste, egiten duzun lanaren beste, zatitxo bat ikusituko dugu, beste bideo bat, eta adi. Zenbat bisita dituen honek? 54.514. Tela. Eta zein da bideo hori? Galdera erantzunen bideoa da, deitzen da Oma Global Newsin gafas, eta beste youtuber batekin, beste lagun batekin juntatu nintzen, esan genuen Twitter bidez jendeak galderak egin nahi baldin bazitun gero guk erantzuteko, alziala animatu, jarri genuen hashtag bat, Espainian trending topic izan genian, eta horren inguruko bideoa da. Bideo ikusiko dugu, oaintxen bideoa, esaten genuen zuen bezala, 54.514 bisita, hortxe, zein da, zurekin dagoen lagun hori? Ditzen da Oh My Global News, eta ere dauka YouTubeko kanala nahiko handia, egiten ditu oso bideo politak, oso kalitate handiko bideoak. Laguna izango duzu orduan. Bai. Nik beti zalantza bera dute. Olako bideoak egiterako orduan, nondik sortzen da sormena? Ez dakit, zaila da, bideo ugari dituzu hor, zure kanalean, nondik sortzen da? Azken finean, saiatzen bagea astero bideoren bat igotzen, edozein momentu hona da apuntatzeko ideiaren bat, eta ere ideia, batean ez zaigu okurritzen bideoren bat, baizik eta ideia bat etortzen zaigu burura, gero horri apuntatzen dugun baiten, eta horren inguruan landu egiten dugu. Hala ere, niri bintzat, ideia gehienak etortzen zaizkit
loin aurretik edo dutxan naun bitartean pentsatzen kurritzen zaitai, hori izan daiteke divertigarria, horren inguruan gaia landu behar dut, bideo bat egiteko. Bueno, orain, ikusiko dugu bideoaren zatitxo bat, idei bat egiteko Julenek askok badakite nolako lan egiten duzun, baina hor gure kamararen bestaldean dauden lagunak idei bat egin dezaten nolako lan egiten duzun. Bideo hori ikusiko dugu, tartetxo batean, eta gero jarraitzen dugu. Vale, perfecto. A una cita formal. Te la va a salir parda seguro. Igual deberíamos hacerlo y grabarlo en vídeo. He tenido muchas citas con Surirux por eso de hashtag Sulen, así que yo me quedo con Holimoly y tú con Suri. Suri, ¿quieres tener una cita conmigo? Holimoly, ¿quieres que te invite a cenar? Cosa en común aparte de YouTube. Algunas tenemos, nos gusta mucho el cine. Algunas. Ver películas. Terminator. Menos que a ti. El tinto de verano. El sushi. El postureo. Que somos chicos. Y lo demás os tendréis que descubrir vosotros. Seguro que tenemos más cosas en común. Sí, pero ahora mismo no caigo. Definiros el uno al otro con 3 palabras. Omai, ¿qué opinas sobre el revuelo que se armó por la foto de Julen desnudo en Instagram? En Instagram la vi prácticamente cuando la subiste. ¿Y qué te pareció? Pareció... ¿Os acordáis de cómo os conocisteis? Sí. Sí, me acuerdo perfectamente porque cuando yo vivía en Bilbao, de repente un año invité a un montón de youtubers uno por una que vinieran a casa a conocer Bilbao y a que grabáramos un montón de vídeos. En una ronda de esas le tocó a Omai que viniera a Bilbo. Yo llegué tarde a la estación de tren y menos mal que ahí había otros 2 amigos esperándole, Gorka y Lander, y... menos mal. Le dije, qué pequeño eres. ¿Verdad? ¿Algo que queráis hacer juntos? Una película. ¿Quieres hacer una película conmigo? Sería guay. No es hype ni nada, ¿Sabéis algo del otro que el otro no sepa? No, o sea, evidentemente. No. ¿Sabéis algo del otro que él no sepa? No. Pero ¿cómo voy a saber yo No una lo sé. cosa que tú no sabes? No tiene sentido. No tiene sentido. Julen, ¿has visto a Omai sin gafas? Y si es así, ¿está igual de buen horror que con gafas? ¡Ay! Póntelas. No, no lo he visto. Nunca. ¿Vuestros padres conocen al otro? Sí, alguna vez, sí. Que este ha sido el vídeo que ha dado muchísimo que hablar. Os recuerdo que la segunda parte de este vídeo va a estar en el canal secundario de Omai Global News. Y os recuerdo también que para futuras ocasiones, si os queréis enterar de cuando hacemos preguntas y respuestas, nos tenéis que seguir en Twitter, @JulenHernandez o @Omai Global News. Así que muchísimas gracias por ver este vídeo y nos vemos a la próxima. ¡Aur! Esto es la pantalla blanca. No mires a Dios. Bueno, Julen, zorionak, Kerrik asko. Bueno, hor zure laguna, ez daki, bigarren zatia ere egin dezue, bigarren atala. Hori da, bere kanalean Bere egin genuen kanalean. bigarren atala, hori da. Aha, bueno, ikusgai dago orduan. Hori da, bai. Aha, primeran. Aizu, galdera bat, orain arte, bueno, bideo guztia gazteleraz daude. Hori da. Noiz euskarazko bideoren bat edo? Galdetzen diate hori pila bat, baina egia esan noa indikan ez dakit. Naho saiatzen lehenengo nire erderazko kanala saiatzen aurrea ateatzen, ere ez daukat munduko denbora guztia iteko nik nahi ditudan bideo guztiak edo bideoaina, eta dauka dedikazio asko kanal batek, orduan noa ingo erderazkoarekin ondo noa, denbora asko kentzen dit, así que euskerazko indikan ez dakit. Bueno, irrikitan egongo gea, euskarazko bideo bat, ikusi nahian. Eta bien bitartean gogoratzegu behar dizuegu, urrengo abenduaren 8an, hau da urrengo astartean, hain zuzen ere, hemen YouTuber lehiaketaren sari banaketan nagusia izango dugula, sari banaketa izango da, hain zuzen ere, gogoratzei zuet maiatzan gazteak Euskal Telebistarekin batera, halako YouTuber lehiaketa martxan jarri zuela. Saridunak, esan dizuegun bezala, urrengo asteartean zeintzuk diren jakingo dugu eta bertan izango dira bideoien protagonistak sariak jasotzen noski. Alde batetik, bideo, hau da, hilabete bakoitzeko bideo bakoitzari saria emango zaio, baita ere aurkeztutako bideoen artean zein den urteko bideorik onena, baita ere kanalik onena eta noski oraintxe Julenen laguntzarekin batera sortuko dugun kanala eta bideo tailerra ere sarituko dugu. Gaina esan behar dugu, laguntza handia eman digula Julenek, bea izan baidara epaimaian ibili delako gure lankidea den Asier Gurrutxagararekin, bea da hain zuzen ere gazteako produktorea eta bio elkarrekin egontzate hor sariak, nori eman, zein inez, eta jada aukerak eta gina dago.
Bai, duela bastante jarri ziren erekin kontaktuan, eta pasatzizkiaten bideo guztiak, egon banaka bideo guztiak ikusten, eta gaina sorpresa izan da, hitz egiten geundenean, bai bideo honena eta bai kanal honenean biak kointziditu egin degula. Osea, da pasada bat, bai. Bueno, erespide orduan antzeko bat dituzue. Bai. Oso ondo. Zeintzuk diren irabazleak, ez ditugu esango. Gonbitea luzatuko diogu hor dauden lagun guztiei azaroaren 8an bertara etortzea arratsaldeko 7 aurrera. Azen nolako gala prestatu dugun, musika, dantza eta denetarik izango dugu bertan. Baina bai gogoratu behar dugu noski, orain berak halako agindu batzuk emango dituzu edo behintzat irizpide batzuk kanal bat sortzeko. Hemen lagunak ditugu. Zue badakazute YouTuberren kanala? Ez? Bueno, eta gustatuko litzaizueke halako YouTuber kanal bat izatea eta bideo bat sortu bertara igo, eta gainera, Julenek aukeratuko du zein den YouTuber tailerreko bideorik onena. Eta irabazleak 500 euro eramango ditu etxera. Tela, Pasada bat. 500 euro. Erratxe esaten dela. Jode, bai. Nik uste hemen Durangoko azokan gauzak erosteko eta Gabonako pasatzeko. Bai, nahiko. Gabonetarako bintzat oso dator. Baina alarenik ez dut sinisten, hemendikan inork ez eukitza YouTubeko kanala. Inorrek ez dauka YouTuberreko kanalik? Ez, A ber, inorrek? Hortikan seinalatu duten eskabat. Zein du YouTuberreko kanala? Bai, hemen. Bideoak ikusteko bai, kanala daukazuk, ez? Ondo. Baduzu. Oso ondo. Bueno, animatu behar dugu jendeari, ezta? Karo. Badik aukera dagolako YouTuberren kanala hoi sortu eta oain egingo dugun tailer horretan, behintzat, parte hartzeko. Hori da. Konta iguzu, adibidez, demagun nik kanal bat sortu nahi dudala. Zein dia aurrera eman behar diren pausu horiek? Da gauzarik, munduko gauzarik errexena. Edozen pertsonak izan daiteke YouTubeen kanala, eta da behar dezu korreo elektroniko bat, eta horrekin irikitzen duzu YouTubeko kanala. Gero, igo behar dituzu beretara bideo, baina ja bideo grabatzen dituzu nahi zuen bezala. Ez duzu behar kamera profesional bat, ez duzu behar mikrofono bat, ez duzu behar editatzeko programa garestirik. Osa, daiteke oso merke. Edozein kamerarekin, mobilarekin grabatu, da pixkat ondo jarri, eta YouTubera igo. Da oso errexen. Eta gero, bideoak sortu eta bertara igo. Horrega, bai. Berriro, errepikatuko dugu, zein nola sortu daiteke kanal bat. Bai. Mesedez, Julen? Da gozarik errexena. Googlera jotezera edo YouTubera jotezera. Hor, hemen. Vale. Hor dago kamera. Edozein pertsona parte hartu nahi baldin badu, edozein pertsonak irikin nahi baldin badu kanal bat edo YouTubera bideoak egon nahi baldin baditu, da munduko gozarik errexena. Egin behar ezuna da YouTubeen kontua iriki, horretarako behar ezu Gmaileko kontu bat, Gmaileko mail bat, eta orduan zoaz YouTubera, irikitzen duzu kanala, jartzen duzu kanala noldi mazu polipolitia, eta gero ja tokatzen da bideoak igotzea. Bideoak igotzeko edozein pertsonak egin dezaket, edozein motatako bideoak egin daitezke lagunekin, kalean, musikakoa, zerbait erakutsi dezakezu, eta izan daiteke edozer gauzarena. Eta gaina ez dezu behar ez da edizia, ez da kamera profesionalik, ez da ez edozein momentutan mobilarekin aldin zuzera grabatu eta zuzenean YouTubera igo, hori egin dezakezu, eta ia jendeak ikusi zaitzake. Beraz, oraindik ere badago epea, sari hori 500 euroko saria etxera eramateko, poltsikoan sartzeko, eta horretarako erresa, Julenek emandakoa argibidea jarraitu, sortu kanala, igo bideo bat, eta Julenek eta Asier Gurtxaga gure lankideak ere aukeratuko dute zein dan Durangoko azokako YouTuber bideorik onena. Hori da, gaina Durangoko azoka da izugarrizko momentu ona, grabatu zakezuelako lagunekin etortzezean moduan, zure eguna erakusten edo zer egin dezun hemen, ze gauzak kuriosoak aurkitu dituzun, eta hori zen daiteke oso, bisualki gelditu daiteke oso polita. Bueno, bakizute, zein behar dezuen, ez zute 500 euro irabazi? Bai ez? Oaintxen bertan, hasi grabatzen hemen Durangoko azoka, gauza asko daudelako bertan grabatzeko, gauza interesgarri eta politi ugari, beraz, grabatu zuen bideo bat sortzeko, kanal bat sortu, Julenek emandako argibidekin, eta behar bada, zuetariko batek eramango ditu urrengo astartean 500 euro horiek. Beraz, animatu, dena dela, hori lortzeko egin behar duguna da, olako etiketa bat erabili behar dugu, dala, traola edo almohadilla, traola, YouTuberra da. Hemen jarri du gure tarjetoi honetan, jarriko du, haber ikusten dan, erresa da, YouTuberra,
minuskulaz, baina gu haundiz jarri dugu ongi ulertzeko, youtuberra eta dala Durangoko azoka, maiuskulaz. Hau da, traola, youtuberra da. Eta horrekin zer egin behar dute, YouTubera bideoa igo eta gero Twitter bidez konpartitu nahi balde madute traola horrekin eta ja erresa horrekin. Hori da. Horren ostean, itxatxi behar diote zein den URL edo, bideoaren helbidea. Bai. Hoi guztia, itxatxita gogoratzei zugu. Traola, youtuberra da eta ondoren bideo horren linka jarri eta linka eta listo. Horrekin nahikoa, eta Julenek eta Asierrek erabakiko dute zein den Durangoko azokoako bideorik onena, 500 euro eramango duena etxean. Gogoratzen zuen gainera, hau da, gazteak martxan jarritako lehiaketa horretan, alde batetik bideoak eta beste alde batetik kanalak ere saritu izan direna. Guztira, datuak ematearren, 88 bideo jaso ditugu eta kanalei dagokionez 53 kanal. Beraz, aldez eskerrik asko, hor youtuberrak zaten guztiei, benetan plazer bat izan da. Eta, azen nolako lanak, eta zoie guztiak ikusi dituzu ere, bai, Guztia banaka. Konta iguzu, gainetik, azen nolako, gauzak ikusi daitezke hor sare sozialetan. Humorezko esketxak egin dituen jendeak, jendea erakusten duena nola sukaldatu, nola egin umentzako jostailuak, lagunekin bidaiak, dantza, musika, dago denetatik. Izan da oso kuriosa ikustea zenbat mota desberdinetako bideoak dauden. Gaina, gogoratu behar dugu, bideo bakoitza 500 euro eramaten duela eta kanal hoberenak 2000 euro. Asko, Hazen nolako gabonak, Hori zaman nun gabona onak. Gabona onak, eta hemen Durangon gauza asko erosi daitezke. A ber, hemen gure lagunak zure jarraitzaileak. Nora animatuko da kanal bat sortzea eta bideo bat igotzea? Animatuko zate? Bai, badakizute egin behar dezuen, horretarako? Ez dakizue? Bai. Juleni eskatuko dio berriro ezatea, gogoraztea beste behin behintzat, segin behar dan, beraientzat ere. Hori, oso horreixa da. Inbar dutena da YouTubeen kanala iriki, gero Durangoko azokako esperientziako bideoa tigo aste arte baino lehenago, aste artean konpartitu Twitterren hashtag youtuberra da horrekin, linka jarri eta jazta. Errexa. Errexa. Bai. Julen, etorkizunari begira, nola ikusten duzu zure burua? Galdera ona. Ez dakit, oain nago denbora bidaiatzen Madrid, Barcelona bitartean, proiektu askorekin, oaindik ez dintetu zer kontatu, baina nik uste etorkizun polita daula. Gauza asko daude hor. Eta aurki beste bideoren bat igoko duzu edo? Bai, igandean edo astelenean tokatzen da horrengo bideoa. Izango da, oaintxe bertan aztu zait nola ditzen den bidea. Nola ditzen den bidea? Sorpresa. Bai. Zure kanalan sartuko gea eta hor ikusiko dugu zein den berritasuna. Hori, astelen arratsaldean izango da. Astelen arratsaldean igoko duzu bideo hori. Hori, youtube.com/olajulen. Adi, zein den bere helbidea, jakiteko, youtuberren, zein da? youtube.com/olajulen. Hori da. Bertara igo eta hemen gure youtuberren artean youtuberra hundienak zer nolako lanak egiten dituen jakingo dugu. Eta zuei gogoratu, oandik EPEA zabali dagola, hau da, Durangoko azokan, youtuberren tailer honetan parte hartzeko aukera duzuela, urrengo abenduaren 8an sari banaketa emango ditugulako bertan. Hemen izango dira, alde batetik, hilabete bakoitzeko bideo hoberenaren protagonistak, sariak jasotzen noski, baita ere urte osoko bideorik onena zein den jakingo dugu, 500 euro eramango dugu bideo bakoitzak eta baita ere kanalik onenak 2000 euro. Eta sariak emartzeko noski, hemen alde batetik, gutarra saioan, atal honen aurkezle lanetan ibilitako gure txurru handia izango da, noski, halako gala hau aurkezten, eta alde batetik ere gutarrak saioko protagonistak, hau da, gutarrak gure artean izango dira bargazkiak ateatzeko, ondo pasatzeko, eta sariak ere beraiek emango dituzte. Beraz, gonbitea luzatuta dago, Julen, gogoratuko dugu, jendeak jarraitu behar dula bideoak eta kanalak sortzen. Hori da, oso garrantzitsua dela, eta gaina oso ondo pasatzeko modu bat dela, lagun artean oso ondo pasatzeko, eta gaina etorkizunean rekuerdo bezala nalmazu bideoren bat ikusi, da oso polita. Bentsat hor zure lanbide egin duzu, Bai, holako zerbait. Oso ondo, Julen. Bueno, ondo?
Bai, bueno, nahi dute zuetariko askok kanala sortzea eta bideoak igotzea. Hazen nolako aurpegia jartzen duten, Bai. Egingo duzue? Jarraitu Julenen ere kanala eta bideoa bisitatzen, mesedez. Hori da. Ale. Bueno, gogoratzen dugu, azkenean, zein da helbidea? Helbidea, tailer honetan parte hartzeko eta saria eskuratzeko. Hori da, bideo bat igo behien kanaletara eta gero hori konpartitu Twitter bidez, Traolarekin youtuberra da. Da Durango azokaren gatik, youtuberra da. Aste arte baino lehenago eta 500 euro behientzako. Hoxe, bueno, jarriko dugu hemen, gure tarjeto honetan daukagu. Youtuberra da, mayuskulas edo letra larriz, youtuberra da, eta honi bideoaren linka ere atxikitu eta Twitterren bidez bidali. Ez dago gaizki, bideo baten gatik 500 euro. Benetan, Ondo da. Hortzen ikusten dugu, pantailan ere gure kaironean ikusten dela helbidea. Erresa oso. Julen, plazer bat izan da. Ni esker. Aldez aurretik eskerrik asko benetan, emandako laguntzaren gatik, bideoak aukeratzen eta epaimai bezala aritutako lanaren gatik. Jarraitu horrelako lanetan eta etorkizun oparoa izan dezazun. Eskerrik asko. Venga, txalo bat, hemen gure Julen youtuberrarentzat. Espresuki Madriletik etorri dela gure laguna. Besterik ez, hauxe izan da, hemen youtuberra eta tailerrako argibideak, hemen youtuberren artean youtuberra hundianerekin Julen Hernandezekin hitz egiteko aukera paregabea izan dugu, eta esandakoa, jarraitu youtuberra izaten, bidali zuren lana, kanala sortu, eta behar bada, zuetariko norbaitek eramango dugu urrengo asteartean 500 euroko saria. Bien bitartean, urrengo asteartean, elkar ikusiko dugulakoan jarraitu youtuberra izaten. Ongi izan. Kultura da. Nortasuna da. Izan da eta izango da. Durangoko azoka da.